badaramagu laurte eskatzen aldezarreko osasun zentroaren sarrera sarrera bat irekitzea. Ze badago ate nagusia konpainian plazan, baina kalderia kalean badago berja bat eta handi sartzen da zentrora zuzenean. Baina itxita dago. Orduan, zentrora joan alizateko igo behar gara Kuria kalea edo kaleriatik konpainiara joaten diren eskalerak. Orduan horiek dira oztopo potenteak, alde zarrerako bizi diren pertsonentzako, batez ere hori, arazo fizikoak edo dituztenentzako. Jo dugu leku guztietan, egon gara Defensor del Pueblorekin, berak eskatu zuen instituzioei konpontzea asunto hori, baina hori izan zen joan den ekainan, gero azaroan egon ginen parlamentario talde guztiekin, eta azaldu genuen arazoa, eta oso harrera ona izan genuelako angiunden, pentsatu genuen biharamonean ja konponduta izango zela, baina ez. Eta berriz joko dugu beraiengana eskatzen lan egitea horren alde. Baina bagaude gaur justo pitin bat posago, ze egon gara osasun zentroan Domínguez jaunarekin, atenzion primariareko gerenterekin, osasun zentroko zuzendariarekin eta admisioaren jabearekin, eta dirudia voluntate ona duten hau konpontzeko. A ber, espero dugun emaitza ona izatea, a ber.